azkenean pandemia dela eta aurreikusita zegoen behar bada jende ugari, etorriko zirela, baina aukera moteko etxetik dauzenak, batzuk egon aldira konfinauta eta aukera moteko jende horreri bai, erosketak egiteko Durangoko azokan. Funtzionamentua guztiz desberdina da, pasan urteko azoka biltegi erraldoi baten bihurtu zen, eta aurten erakusmaiak dago zenez, beraiek dira gure biltegia. Orduan, elkarlan bat da, onlineko denda aurrera eramateko elkarlan bat da, bai beraien artean eta gure artean. Lehenengoko urratsa da etxetik edo galetik edo tabernatik dagoena eskaria egitea bai, eta eskaria egin bezain laster, gero gabean guk kudeatzen ditugu albaran batzuen bidez eskari horrek. Gure gana heltzen dira eta guk inprimatu ondoren, argitaletxeka inprimatzen dituguz, eta argitaletxe bakoitzegaitik pasatzen gara albaranak entregatzen. Jasoten dituzte bai paperean eta bai emailez. Eta beraien lana da, argitaletxeak prestatzen digute guk eskatzen ditugun produktuak. Horren ondoren, online dendara ekartzen digute produktu guztiak, eta guk kotejatu egiten ditugu ondo heldu diren eskarien arabera. Koteja bostean, guk egiten duguna da palek box batzuk handiak prestatzen dituguz, ondo itxita eta produktu guztiak ondo zainduta, ez estropeatzeko, eta horrek adunara bidaltzen dira. Eta adunan egiten dutena da, azkeneko urratsa da eskariak prestatu, bakoitzaren bezeroaren eskaria, eta bidalketa. Egunean zehar dauzkaguz 2 pertsona online dendan, bai, lanean inzidentzien kontua gaitik, behar bada, jenteak ditzen dau dudarekin, ez dakit ordainketa egin dudan, ez dakit ondo erositoa dan, guzti hori laguntzeko. Eta gero gabe partean, taldea da 7 pertsona, eta gero gabean gelditzen gara beste 6-7 bai. Guztiz desberdina pasan urtekoarekin, guztiz desberdina. Lana bada, baina beste modu baten kudeatzen danaz, jende gehiago gagoz, orduen errezago banatutagoa. Animatzen dugu jendeak gehiago, ez badira etorten, lehiotxo hori zabaltzea eta gurekin bat egitea.